Arratsaldeon, Xavier. Arratsaldeon. Ongi etorri. Ongi eta zu? Bueno. Oso ongi. Eta zorionak, lan berrita guzti. Eseri lasai. Sofa guztia zuretzat. Jo, ze ondo. Bai, horixe. Beno, Xavier, taldea hunditan ikusi izan zaitugu, ezta? Los Quartet, Oskorri, Benito Lertxundirekin ere ikusten zaitugu. Baina kasu honetan, zure diskoa pause defendatzera zatoz. Horrek sortzen du alako bertigo pixka eta la... Ba, nizuk esango ez, pixka, bai. Ze beti zaude aterkipean hor zure musika lantzen, zuk esan ez bezala talde ezberdinetan ibili izan du naiz, urte askotan zehar. Eta lehenengo aldiz, zure izena lehenengo planora doanean, bada zerbait ezberdina, bai? Baina, bueno, pozik egia esan. Bai, mentxe dago, mentxe dago bion erdian, diskoa, benetan disko polita, Bai? Pause jarri diozu izena, zergatik pause? Ba, dudak izan dituen, bere garaian titulua jartzeko, baina egia esan nik uste asmatu etela. Ze musika oso pausatua da, lasaia da, eta diskoaren kontzeptuarekin nik uste oso ondo dijoakiola tituluak asmatu nik uste, bai? Izan polita da? Bai, eta oso barneratuta daukaguna, play, pause, beti ez. Baina nik uste behar nula olako musika diskontan, bai joa bizkat pause inguruan, ez? Nahiko musika pausatua, lasaia, barnera begirakoa. Sentitzetelako pixka bat gaur egun hain azkar gabiltza denok, ez? Ja burua galdu beharrean. Eta nik entzule bezeraren hain egin pixka bat niri entzutea gustatuko litzaake musika, eta hortik etorri da. Eta noiz erabaki zenuen, horrela bakarkako lan bati ekitea, lan bat sortzea? Ba, pause hortik badator, ze konfinamentu garaian hasi nintzen lehenengo gauzak sortzen, eta, baino ez, disko bat egiteko helburuarekin, eta ez bakarkako disko bat egiteko helburuarekin, baizik eta, maketak eukitzeko, materiala eukitzeko sortuta, gero batezekin, igual Los Quarteteko disko baterako, edo antzerki obra baterako, edo antzarako edo, eta material hori eskutartean nuela, Aitor Etxebarriari erakutsi nion material hori, azken urtetan lankidetza nahiko estuan ibilia musikari eta lagunari, eta beak bultzatu ninduen, zerik ez duzu bateatzen diskoa bakarka, eta hau beste eremu bat, orain artea Los Quartetekin landu ez detena, beste sonoritate bat, eta hortik hasi izan diskoaren proiektua. Bueno, bakarka eta horrela da, baina musikari honez inguratu zara, ezta? Nola esan zenien edo nola azaldu zenien zein zen zure ideia buruan zenuena? Bueno, diskan oso naturalki daude inguruan dituan musikari lagunak, ez? Eta pentsatu nuen, kantuak izan agian zeinek aportatu lezaken bere aletxoa, eta oso forma, modu naturalean etorri dira, hor daude Iñar Sastre gero berekin joko deten doinu batean, Lian O'Malley, hau da Irlandako kantari eta musikari artista hemen izandakoa. Izandakoa, bat aldiz ez da? Bai, izan da, bai. Artista handi bat. Aitor Etxebarria. Aitor Etxebarria, noski, beha izan da bultzatzaile nagusia, produktorea. Eta Los Quarteteko lagunak ere, bertan daude, orduan, pixkat inguruko jendearekin sortu dut diskoa. Markel Zeberio ere bai? Bai, semia ere bai. Hori importanta da, ez da? Bai, ilusioa, bai. Egia esan asko sortu dut etxean, orduan, etxean dauzkaten elementuak ere, eta berak, txeloa jotzen du, eta ilusio berezia egiten du, bere aletxoa dauka hor disko. Eta bitxi egin zaigu, estudioan urtebete baino gehiago eman duzue, eta abestiak bukatu gabe sartu omen dira. Hori ez da ohikoena izaten edo, nola hori? Bai, prozesua izan da ohikoaren desberdina, ez? Normalki, konposatzen ditugu kantuak bukatu, ensaiatu, eta gero astebetez, bi astez, estudioan sartu eta grabatu. Baina kasu honetan guztiz ez diferentea izan da. Maketa horietatik abiatuta, Aitorren estudioan bildu naiz urte bete tapikon zehar, baina ez, agian 3 astean behin elkartze ginen, eta hartzen ditu maketa horiek, eta lantzen ditu nan, eta probak eta produkzio lana bertan egin dugu, eta oso grabaketa luzea izan da, ohiko ni naizen nire izaera atakatu xamarrarekin kontra egin dipizkara Aitorrek, baina egia esan emaitzan gero notatzen da, pausatua da prozesua, eta notatzen da gauzak oso hausnartuta daudela. Badirudi disko simple badala, baina lan asko dago kentzen eta pixka bat esentziara juten, ez? Arkaitzkanok hause idatzi du, pause diskoari buruz, intimista pausatua eta barea sakona, eta era berean lebitatzailea, emozioen ertzak kilimatu eta leuntzen dituen lan biribila.
bueno, deskribapena oso polita da, zer da zure laguna, Arkaizkano? Bai, aspaldiko laguna. Hor diru gehiena hor gastatu da. Esaldi honetan, ez da gastatu duzu dirua. Bai, ez. Bai, egia esan, zaila da zuk zure musikaz hitz egitea, zure musika hitzez espresatzea. Nahi behintzat asko gustatzen zait. Eta Arkaitz idazle fina izateaz aparte musikazale amorratua da, eta laguna ere badet, hasieratik lehenengo garaietan egiten dituen elkarrekin errezitala, musikatuak eta pentsatzen dut, zatik ez Arkaitzi pasa lehenengo grabaketak, eta berak pixka bat distantziatik esan dezala zer sugeritzen dion diskonek, eta hitzez, ni baino desente hobeto aipatu dezala zer dan beretzat Pause, ez? Pause disko berriaren aurre estreinaldiko irudi batzuk ere baditugu, gozatu denok, Pause. Ze ederra. Egia da justu abesti honetan Pause handirik ez dagoela, nahiko mugitu da entzun duguna, ezta? Kontrastea ere badago kontzertuan ez, eta dena lasei-laseia, baina bai. Zuzenerako prestatu ditugu dizkan ez dauden kantu batzuk ere, eta bitako bat hau da. Badu sortu duzun honek zer ikusirik musikalki bizi duzun momentuarekin? Posible da. Ni sentitzen ez oso identifikauta diskarekin, ez? Nik pozin hau alde hortatik, diska entzuten eta esaten hori ni naiz.